2030 agenda. Gure mundua eraldatzeko garapen iraunkorreko 17 helburu. 11. GIH, hiri eta komunitate iraunkorrak. Hiriak eta giza kokaguneak inklusiboak, seguruak, erresilienteak eta jasangarriak izatea lortzea. Munduko biztanleen erdia gutxi gora bera, hirietan bizi da. Hiri eremuek kontsumitzen dituzte baliabide gehienak, eta hor sortzen da kutsadurarik handiena. Desberdintasun horri erreparatzea garrantzitsua da gure planetaren iraunkortasunerako. Hiri eta komunitateak iraunkorrak edo jasangarriak izan daitezen, 2030 agendak azpimarratzen du pertsona guztiak izan behar dutela aukera, bai etxe bizitza eta oinarrizko zerbitzu egokiak izateko, bai berdeguneak izateko eta bai eremu publiko seguruak izateko. Gai hauek ere aipatzen ditu, bazter auzoen eta garraio publikoaren hobekuntza, hirigintza planifikazio egokia, partaidetzazko kudeaketa eta hirigintza inklusiboa, munduko kultur eta natur ondarearen babesa, baliabideen erabilera eraginkorra, klima aldaketaren eragina gutxitzea eta hartara moldatzea, eta hondamendi arriskuen kudeaketa integrala. Hori guztia, hirietako ingurumen inpaktua murriztuta, bereziki airearen kalitatean eta hondakinen kudeaketan. Hirigunen, hiri inguruen eta landa eremuen arteko ekonomia, gizarte eta ingurumen loturak babestuta, eta zaurgarritasun egoeran daudenen, emakumeak, haurrak, desgaitasunak dituzten pertsonak eta adineko pertsonak, beharrak kontuan hartuta. Jasangarritasunaren aldeko borroka jokoan dugu. Hirietan tokiko gobernuekin egin behar da, eta oso kontuan hartu behar da zer nolako harremana dugun hirien inguruko landa eremuekin. Hiriak ere haien mende baitaude. Ekingo diogu?